Ekainean 10ean ospatuko dugun bigarren edizio hau, Larramendi auzotikan hasiko den lasterketa da, 9 kilometro, Uzturrereko tontorra ikutu eta berriro jeistea den edizio honetan. Goizeko 10etan mendi martxa bat hasiko da hemendikan, familian egiteko, lagunen artean egiteko martxa bat izango da. 11etan lasterketa hasiko da. Lasterketan ateratzeko 5 euro ordaindu beharko dira. Eta bueno, jendearentzako ba luntxo bat egongo da, sari edo opari bate bai. Eta gero dena amaitzen denean, pintxo poteo bat egingo da auzoan zehar. Eta besterik ez, gonbidatuta zaudetela denak bertaratzera, Larramendi auzora. Bueno, iaz uste 50 pertsona inguru atera zirela lasterketan zehar, mendi martxan jende gutxiago etorri izan, baina bueno, jakineke auzoko lasterketa badala eta gaur egun dauden lasterketa guzti kontutan hartuta aurreneko edizio izateko, gustora gelditu ginen eta aurten espero dugu pixka jende gehiago etortzea, ez? Kontutan hartuta, hau ez dela beste batetako lasterketa bezalakoa, ez? Auzo bateko lasterketa dela. Eta, bueno, denak animatuta zaudetela berriro etortzea, ez? Auzotik hasi, 4 kilometro terdi Uzturreraino, malda ederra, 500 metroko desnibela daukana. Eta, bueno, gehien bat gogorra dela, ez? Io eta jetxe egin beharreko lasterketa badela. Eta, bueno, oso gogorra dela. Zen emateko, goizean hemen, lasterketa hasi baino lehenago aukera izango da, ordu bete lehenago, martxa eta lasterketa hasten den tarte horretan, eta hemen auzoan bertan izango da izen ematea, eta bueno, 5 euroren truke, jendeak lasterketan ateratzeko aukera izango du, opari bat jasotzekoa, eta gero ondoren egingo den luntxan ere bai parte hartzeko aukera izango duela.